300 pertsona inguru elkartu ditu Donostiako kursalean, Gipuzkoako Foru Aldundiak lurraldeko zibersegurtasun enpresekin elkarlanean antolatuta, maiatzaren 10 eta 11 egin duten Gipuzkoa Industrisek 2018 kongresuak. Zibersegurtasun industriala izan da kongresuan landutako gaia eta nazioartean zibersegurtasun arloan erreferente diren adituek hartu dute parte bertan. Ekonomia sustapen, landa garapen eta lurralde orekako foru diputatu Ainhoa Aizpuruk kongresuaren hasiera ekitaldian azaldu bezala, zibersegurtasuna pilpilan dagoen gaia da, eragile eta enpresa orori eragiten diena. Hau ez da moda bat, hau ez da aldi baterako gai bat, eta hau ez da gainea enpresa konkretu bati eragiten dion eremu bat. Enpresa guztiei, administrazio publikoei, eta beste eragile ekonomiko guztiei eragiten dien eremu baten aurrean gaude. Eta enpresak esaten dudanean, enpresa mota guztitaz ari naiz. Txiki, zein handi, enpresa teknologikoki aurreratuta daudenak, ezain aurreratuak, eta txipak, zirkuitoak, torlojuak edo erraminta makinak egiten dituzten, ekoizten dituzten enpresetaz ari gera. Aizpururen esanetan erasoak gaur eta hemen errealitate bat diren arren, lurraldean egoera ez da beharko lukeena Aldundiak berriki egin duen ikerketa baten arabera. Hauen arabera, Gipuzkoako enpresen 84ak bere ekoizpen sistemak konektatuta ditu, kanpoko sare publikoetara edo korporatiboetara. 160ak ditu kanpo konexioak. 160ak esaten digute ez daukatela pertsonal bereziki horretan formatutako pertsonaik. Eta 150ak ez du inor gai horietan formatuta. Markel Olano diputatu nagusiak ere, industriak Gipuzkoako ekonomian duen pisuan azpimarra jarri ostean, lurraldeko ekonomiaren lehiakortasuna eta etorkizuna bermatzeko, zibersegurtasunaren erronka hilala bizikoa dela nabarmendu du. Eta zibersegurtasuna indartzeko eta bultzatzeko Aldundiaren estrategiaren erdigunean jarri du ziur zentroa. Ezagutza aurreratua sortzeaz gain, zibersegurtasunaren alorrean lurraldean dugun kapital eta potentzial horren topagune izatea nahi genuke ziur zentrua. Aipatutako ezagutza eta talentu hori guztia gure industriarekin eta ezagutzaren arloko entitateekin harremanetan jarriko duen gunea izatea nahi dugu ziur. Horretarako ezinbesteko dugu elkarlana. Erakundeon, industriaren, zibersegurtasun enpresen eta berrikuntza eta ezagutza sarearen arteko lankidetza. Etorkizuna eraikiz programan kokatzen da ziur eta udazkenean zabalduko ditu ateak Zuhatzu parkean hainbat jarduera garatzeko. Besteak beste, langileen formakuntza, talentua bultzatzea, aurre hartze politikak indartzea, berrikuntza eta garapena sustatzea eta egiaztagileak eskaintzea. Bai Aldundia eta baita ziur ere, Europako zibersegurtasun arloko eragileen elkarte nagusi den Exxon sartu dira.